Bueno, nik uste dut daula aukera teknologiko eta ekonomiko zentzuzko bat, interneten aplikazioak egiteko. Eta are gehiago, duela 11 urte, guz sortu ginen ideiarekin, eta zentzala, webguneak egin hizkuntza batean baino gehiagotan funtzionatu dezaten. 10 urteko teknologiak ez zeuden petetuta elianizasunerako bat ere. Eta orduan ikuste egin duzen gauza traketz xamarrak funtzionatzen hizkuntza baten aldaketan eta Windows euskaratze batzuk egin ziren joan dan mendean, baina oso garestiak eta oso urrutira iritsi zirenak, ez? 21. mendean Windowsen euskaratzeak pixkatu txukunago egin direla esango nuke. Baina, bueno, guk interneteko teknologia eta begira, gauza oso txukunik ez zegoen, eta zerbait txukuna egitekotan konturatu ginen, guk geuk kodea moldatu eta eraldatu behar izango genuela. Eta horretarako aukera ematen zuen, tresna bakarra, neurri baten, software librea zen, ze kodea irekia da, kodea aldatu dezakezu, eta zure ekarpena gainera gero publiko dituzu eta biderkatzen da ezagutza horrela, eta software librearen argi eukita, teknologia jakin bat aukeratu behar izan genduan, eta gure ingineru eta jefe teknikoak, Gariko Itzara Olazak, aukeratu zuen, pentsatu zuen Python, Python, lenguaia, programazio lenguaia izango zala gure lanabeza, eta besteok bai izan genuen, eta horretxekin egin du lana, ez? Pythonen gainean egon dira plataforma desberdinak, evoluzionatu du mundu horrek, baina gure aukera zuzena izan zen, eta benetan ikasi genuen langintza hura, eh? Uegak egiten hizkuntza batean baino gehiagotan, eta oso ondo funtzionatu du lan honek. Batetik, kostoen aldetik eta dudarik ez, enpresa txiki bat hasi behar baldin bada, lizentzien kargaetatik libre bizi izatea abantaila badala. Baina gero software libreak badauka alako ezaugarri filosofikoki positibo bat, ez? Eta da partekatzea, da ezagutza eren biderkatzea gertatzen dela, kopiaren bidez, eta uste dut printzipio filosofiko positiboak dirala. Eta neurri baten, software librearekin lan egitea enpresa baten, da enpresaren erantzukizun sozialaren apartatu hori gero eta importanteagoa dela gaur egunean, ez? Enpresako kulturan, ez da? Lan egitea ez bakarrik demagun zuretzat eta zure akzioenentzat, baizik eta gizartearentzat eta zerbait ematea positiboa gizarteari, ez? Alde horretatik, apartatu hori beteta daukazu hasieratik, ze benetan ekarpen positibo bat egiten diozu ezagutzaren pilaketari eta ingurune teknologikoari. Eta gure kasuan gainera euskararako trebatu ditugu zenbait teknologia eta ekarpen horiek uste dut mundua pitxin bat hobea egiten lagundu dutela, ezta? Eta alde horretatik gustora egin leike lan software librearekin, pentsatzen dut nik Oracle edo Microsoften softwarearekin lan egiten dut baduzu baino pixka talaiago, eta arimarentzako ere puzgarri eta pozgarri da. Kuntzen etorkizuna inguru teknologikoan jokatzen da 21. mendean, eta hor euskaldun guztio daukagu erantzunkizun bat, eta teknologiara dedikatzen garenok, uste dut software librearen bidez lan egiten badugu, beste fronte batuetan baino gehiago laguntzen dugula, neurri batean. Bueno, neurri batean ni Windowsarekin ibili izan naiz oso ondo edoela oso gutxi arte, baina, bueno, jakendu nuen. Beira, alderdi praktiko honetik hasita, preokupazio gutxiago. Ze virus eta troiano eta gauza guzti horiek Windows munduan gertatzen dira, eta horietatik askoz lasaiago bizi naiz. Eta Linux munduari ere kostatu zaio mahai gaineko arrunt xamar bat ez informatikariak erabiltzeko modukoa sortzea. Baina uste dut Ubuntu azkenengo bizpairu urteetan lortu duela mahai gaineko bat txukuna, praktikoa, eta nik erabiltzen dut, eta nire zenbalak ere erabiltzen dute, eta oso pozik nago alde horretatik. Momentu honetan, eta ez bakarri arazoi filosofiko honetik, baizik eta produktua bera hobea delako. Gain nire ustez,
laneko edo etxeko ordenagailuaren software, oinarrizko software bezala, sistema eragile txukunena Ubuntu dugula, Windows baino bea.